Gauzatxua baino ez. Zer? Gu proposamen bat dekogu, ez da? Bai. Ibili gara apurbet hortik, eta badakigu programa honek formatoa hirukotiek, laukotiek eta boskotiek gozena, ez da? Banda. Baina hori ordizin, tope dugu bikote bat, aukera bat berezi dagoena, ez? Bikote berezi bat. Berezia, bai. berezi da. Ez dira, igual fenomeno batzuk ez dira, baina berezi die. Zer handek izena horrek? Twin Melody. Twin Melody. Twin Melody. Twin Melody. Bai, produkzioa zeuzer berba edo inalba da, edo zuke konpondu alba zenke, eskertuko. Gustatuko litzaiguke. Bueno, hau ez dago gure arauetan berez, hortaz, Bueno, bale, bideoa behintzat ikusi egingo dugu, prest baldin badaukagu behintzat, Nerea, Zurin eta Alex Ordizira joan ziren, eta han Twin Melody taldea ezagutu zuten, horra. Aitana eta Paula gara. Twin Melody. Ordiziako bikiak. Eta Cambro pelikula ikusi genuenetik abeslariak izan nahi dugu. Kaixo, egunon! Kaixo! Kaixo, neskak! Kaixo! Bueno, ikusi ze Nerea naiz eta ikusi ze bi fitxaje ekarri ditudan gaur Ordizira Alex eta Zurine. Bajak. Zuek ere. Ikusi ditenen Alex eta Zurinei pila bat ilusio eman dit, porque ez nun espero bereik izatea. Ja, nahi ere zeba ezakit, de repente ikusi diogu eta izan dalo. Ja, jo, ez nun espero. Pues bikotea ikusi dugunean, sorpresa, ez? Lehenengo erreakzio izan da, eta besteak non daude, eh? Hemen gaudenez epaiak ikusi beharko ditugu Twin Melody, zer preparatu, zer prestatu diguten. Eta bestia aukeratu ez gaurko. One Directionen You and I. Aurrera Twin Melody. I figure it out from black and white, seconds and hours. Maybe they had to take some time. I know how it goes. Hasiera batetik ja hasi dira kantatzen da hola jarria biogez. We can make it till the end. No, nothing can come between you and I. Not even that moment can separate the two of us. No, nothing can come between you and I. Oh, you and I. Opa, Bueno. Baina, zen nivela daukagun hemen Ordizian ez da? Ke pasada? Osona, froga osona izan da. Nahi iruditu zait nahiko ondo jondala. Ez dakit jende gustako zaio, baina, bueno. Ja, nahi iruditu zait ondo indula. Ordiziko Twin Melody taldea beraz, zerbait berezia ikusi zenioten talde hori, Zurine, Bai, bereziak dira neskak, Bai. ongi egite dute, eta horregatik gure eskaera zen ia posible izango litzateken hemen ikustea, zuzenean aritzea, eta hemen platoan izatea, gurekin izatea. Ongi baderitzuzue hori zuzendaritzari utziko diogu datorren asterako, erabaki ezala zuzendaritzakea lekua egiten diogun bikote honi ala ez.